Kampainaren lehen egun honetan Bilboko Eliptikan bildu gara EH Bilduko hautagaiok eta beste hainbat lagun. Izan ere igandean hitzordu garrantzitsua daukagu hemen Bilbon. Inposatu ziguten konstituzio arrotzaren eguna da igandea. Eta egun egokia da behin betirako inposaketa hori gainetik kendu nahi dugula esateko. Berdina esango dugu Madrilen ere, inposaketarik ez dugula nahi. Espainia deitzen dioten proiektu erraldoi hori ez da gure herria, konstituzioa ez da gure legea. Lege hori estatuaren, inposizioaren eta ukazioaren adierazlea baino ez da gure bizkarretan. Euskal gizarteari babesa eskatzen diogu abenduaren 20ko hauteskundeetan ordezkaritza indartzua izan dezagun EH Bilduko lagunok eta ordezkaritza horrekin Madrilen bertan ere konstituzioari ezetz esan diezaiogun. Inoiz baino zenago esan behar dugu gure buruaren jabe izateko bidean gaudela. Gure erabakiak hartu egingo ditugula. Gure etorkizuna eraiki egingo dugula. Hemen, Euskal Herrian, inori horretarako baimenik eskatu gabe. Hau ez da etxean geratzeko momentua. Gure etorkizuna guk eta hemen eraiki nahi dugu. Eta horretara goaz, badakigulako lortu egingo dugula. Igandean, independentista guztiak Bilbon bildu behar gara. Goazen indarrak biltzera. Goazen askatasuna irabaztera.